Kaixo, nire izena Ander da, eta doktorego tesia egiten ari naiz Euskal Herriko Unibertsitateko Fisiologia sailean. Eiginon ikerketa taldean egiten dut lan, disiplina anitzeko profesionalek osatzen duguna. Gure ikertaldeko helburu nagusia, ariketa eta jarduera fisikoaren bitartez, zahartze prozesu osasungarri eta estimulatzailea sustatzea da. Bideo honen bitartez, gaur egun zahartze prozesuaren inguruan dakiguna eta gure taldean ikertu duguna kontatu nahi dizugu. Aldi berean gomendio batzuk emanez. Denok dakigun bezala, pertsona nagusien kopurua nabarmen ari da handitzen mundu mailan. Espainian, esaterako, 2015 urtean 100 pertsonatik 20 ziren 60 urtetik gorakoak. 2050 urterako ordea, aurreikusten da 100 pertsonatik gutxienez 30 izatea 60 urtetik gorakoak. Nagusitzen garen heinean, gure gaitasun aerobikoa, hau da, esfortzu bat denboran zehar mantentzea baimentzen digun gaitasuna, murriztuz doa, eta berdin gertatzen da gure indar muskularrarekin. Gainera, beherakada honek gaitasun kognitiboan ere eragiten du. Besteak beste, gure prozesamendu abiadura, arrazoiketa gaitasuna eta memoria kaltetuz doaz urteak pasa ahala. Grafiko honetan, ardatz vertikalean gaitasun fisikoa ikusten dugu irudikatuta, eta ardatz horizontalean adina. Hasteko, lerro beltzean jarriko dugu arreta. Ikus daitekeen bezala, bizitzaren hasieran gure gaitasun fisikoa handituz doa. Behin, helduaroan sartzen garenean, gaitasun fisiko hau mantentzen da, eta gutxinaka txikitzen hasten da berriz ere urteak pasa ahala. Hala ere, daukagun adina daukagula, posible da desgaitasun atalasearen gainetik, hau da, grafikoan laranjari kolorearekin irudikatzen den lerro horizontalaren gainetik, mantentzea gure bizitza osoan zehar, eta horri esker erabat independenteki bizitzea. Orain, ordea, lerro laranjan jarriko dugu arreta. Pertsona nagusietan, arrazoiren batengatik gaitasun fisikoaren galera areagotzen bada, adibidez gaixotasun, hospitalizazio edo erorketa batengatik, posible da desgaitasunaren atalase honen behekaldera pasatzea. Honek gure bizitzako azken urteak menpekotasunean eta bizikalitate baxuagorekin bizitzea suposatu lezake. Baina lasai egon, oso berri ona daukagu zuretzako. Izan ere, badago tresna bat bizitza osoan zehar grafikoaren lerro beltzean menpekotasunik gabe mantentzea baimendu dezakena. Tresna hau ariketa fisikoa da, eta frogatuta dago zahartzearekin lotutako beherakada fisiko zein kognitiboa geldotzeko gai dela. Besteak beste, ariketa fisikoak gaitasun funtzionala hobetu eta erortzeko arriskua murriztu dezake. Gainera, antsietatea eta depresioa gutxitu eta ahalmen kognitiboa eta oroaren kalitatea hobetzen ditu ere. Horregatik, jarduera fisikoaren inguruan osasunaren mundu erakundeak ematen dituen gomendioak kontatu nahi dizkizugu. Astean zehar, intentsitate ertaineko ariketa aerobikoa egin behar da 150 eta 300 minutu artean gutxienez. Erreferentzia bezala, esan genezake intentsitate ertainean hitz egiteko gai garela, baina ez abesteko gai. Adibidez, azkar ibili, dantzatu edo bizikletan ibili. Alternatiba bezala, intentsitate altuko ariketa aerobikoa egin dezakegu 75 eta 150 minutu artean gutxienez. Intentsitate altuan hitz egiteko zailtasunak hasten diraia. Adibidez, korrika egin, mendi bat igo edo bizikletan azkar ibili. Aukeratu ezazu gogokoen duzun ariketa mota. Bestalde, ezin dugu ahaztu indar ariketak ere egitea. Izan ere, indar muskularra nabarmen gutxitzen da sartzen garen heinean, eta horrek desgaitasun eta menpekotasun arriskura eraman gaitzake. Eguneroko zenbait jarduera, itxuraz oso horrezak diruditenak, adibidez sofatik altxatzea, oso zailak edota ezinezkoak izan daitezke gihar ahulak dituzten pertsonentzako. Astean zehar gutxienez 3 egunetan indar ariketak egitea gomendatzen da. Orek ariketekin batera gaitasun funtzionala hobetu eta erortzeko arriskua gutxitzeko. Bukatzeko, ezinbestekoa da ere egunen zehar denbora sedentarioa murriztea. Denbora sedentarioa eserita edota etzanda ematen dugun denbora da, eta garrantzitsua da denbora hau ahalik eta gehien murrizten saiatzea, noizean behin altxatu eta mugituz. Orain, ariketa bat erakutsiko dizugu etxean frogatu dezazun. Hanketako indarra lantzeko ariketa bat da, normalean sentadilla bezala ezagutzen duguna. Ikus dezagun ariketa bideoan.
Aulki bat baino ez dugu behar. Kokatu ezazu aulkia horma baten aurka eta eseri zaitez ertzean, oinak lurrean apoiatuta eta aldaken zabaleran banatuta. Gurutzatu besoak edo eskuak bularrean eta posizionetatik altxa zaitez alik eta lasterren belaunak guztiz luzatuz. Behera itzultzean egizu geldo eta era kontrolatuan. Ariketa hau astean 3 egunetan egin dezakezu. Egun bakoitzean 10 errepikapeneko 3 txanda eginez. Ezin bazara besoen laguntzarik gabe altxatu, erabili ezazu beso euskarriak dituen aulkia eta apoiatu zaitez zure gorputza altxatzen laguntzeko. Ordea, ariketa errezegia egiten bazaizu, probatu ezazu pisu gehigarriak erabiltzen. Bideoan erakusten dugun bezala. Azkenik, ariketa hanka bakar batekin egitea saiatzea proposatzen dizugu. Azken hau oso zaila da, baina eman dizkizugun gomendioak eta progresioak jarraituz gero, gutxinaka lortu dezakezula uste dugu. Orain badakigula ariketa fisikoa nola egin, ikusiko dugu zer tresna erabiltzen diren pertsona nagusien gaitasun fisikoa neurtzeko. Gaitasun fisikoa era objektiboan neurtzen duten frogak ezinbestekoak dira zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak detektatu ahal izateko. Mundu mailan gehien erabiltzen diren frogetariko bat oso relazionatuta dago lehen ikusi dugun sentadia ariketarekin. Oso test simplea da eta aulki batetik ahalik eta lasterren 5 aldiz altxa eta eseri, baino ez da egin behar. 5 errepikapenak egiteko denbora erregistratzen da eta zenbat eta segundu gutxiago erabili, hanketako indarra orduan eta handiagoa dela esan nahi du. Ikus dezagun bideoa frogaren demonstrazioarekin. Ikusten duzuen bezala, berriz ere aulkia horma baten kontra kokatu behar dugu. Oinak lurrean apoiatuta eta aldaken zabaleran banatuta. Eskuak bularrean gurutzatuta ditugularik. Igotzerakoan garrantzitsua da belaunak guztiz luzatu arte igotzea. Eta esertzerakoan nahikoa da jarlekua ukitzearekin. Kronometroa gluteoek jarlekuarekin kontaktua galtzen dutenean jartzen da martxan. Eta 5. errepikapenaren ondoren berriz ere jarlekuarekin kontaktatzean gelditzen da. Osasunaren mundu erakundearen azken esloganaren bitartez, mugimendu orok kontatzen du, transmititu nahi den mezua da jarduera fisiko orok eitzen duela, eta edozein jarduera egitea beti izango dela ezer ez egitea baino hobeto. Hortik aurrera, zenbat eta gehiago egin, hobe. Jarduera fisikoa gure bizitzako edozein esparrutan integratu daiteke. Besteak beste, lanean, kirol eta aisialdiko jardueretan, desplazamenduetan edota inkluso eguneroko etxeko zereginetan. Gainera, modu honetan, CO2 gasen emisioak gutxitzen ditugu. Eta horregatik, zuen eguneroko desplazamendu laburrak, oinez edota bizikletaz egitera animatzen zaituztegu. Kotxea erabili beharrean. Horrela, bai zuen osasuna eta bai planetarena hobetuz. Gaur egun, baliabide mordoa daukagu eskura fisikoki aktibo mantentzen laguntzeko. Lehenik eta behin, animatu nahi zaitugu zure osasun zentro edo udal kiroldegira hurbildu eta bertan galdetzera. Gero eta gehiago dira jarduera fisikoaren promoziora bideratutako ekimenak. Adibide ezin hobea da Mugiment proiektua. Haien web orrialdeko ekimenen atalean zure udalerrian eskura dauden jarduera eta zerbitzuak aurkitu ahalko dituzu. Bestalde, Bibi Frail proiektuko web orrialdea bizitatzea gomendatzen dizugu ere. Oso aukera interesgarria da, material audiovisual anitz aurkezten dituena ariketa pertsonalizatuak egiteko. Eta bukatzeko erronka bat proposatu nahi dizugu, etxean frogatu eta gurekin partekatu dezasun. Erronka, lehen azaldu dugun hanketako indarra neurtzeko froga egitean datza. Behin zure denbora kronometratuta duzunean, sartu ezazu zure emaitza esteka honetan eskuragarri dagoen adin muskularreko kalkulagailuan. Zure adina, sexua eta 5 errepikapenak burutzeko erabilitako segunduak, baino ez dituzu sartu beharko. Eta kalkulagailuak diagnostiko bat egingo dizu. Zein da zure adin muskularra? Sasoi honean zaude edo sentadia gehiago egin behar duzu? Partekatu zure emaitza Twitterren abildua ikerketa zabalik bitartez.